50 urte ez iztuzian pasatu zaizkit, 50 urteak, amets bat baliz bezala, bizkitartean, arrano handia etzen gutxitan baizik Bizkai aldera etortzen. Bere itzala ahatik hortxe zegoen, hortxe geratu zitzaigun kolaturik, pegaturik bezala gogoan, soinean, denetan. Eta holako batez, harrapari beldur garria zendu zen. Ze? Hildela? Hoi, bere ala herrian denetan edatu zen zirurikan berria. Arrano hilabetea nahiko euritsua izan bazen ere, plazako haritzaren azpian hortxe denak elkartu ginen, egun eta gauetan mutiletan neskak dantzan eta botilak txampan. Biharamunean, Santa Maria kalean lauburua nolabait moldaturik geneukan eta berriz ere ez adostasunak agertu ziren. Batzuek gorriz pintatu nahi zutela eta bestek aldiz txuriz, tinta txuriz. Barneko krisialdiaren ondotik, dantzari taldea berriz bizkortuta sendotu egin zen beti bezala denborarekin. Eta ikurrina kalera agertu zen egun hartan, Elai alaikook gure banderarekin paretekatu ginuen eta horra taldeak bi hegal zituela orain, bi hegal babesle, 7 herrietan gaindi hegaldatzeko eta Euskal Herritik kanpo ibiltzeko ere. Urte haietan, Portugaleteko nazioarteko folklore jaialdia berriro agertzen hasi ginuela, Juan Ignacio deiztu eta dantzazale aditua gogoan bi laguntzaile ohoratu genituen. Bata zen, Karmele Goñi Anderea, eskualdeantzietaz berezitua eta gure ahulkorari zintzoa. Eta bestea Sigfrido Kosch jauna. Dantzaren arima eta mogimendua argazkitan finkatzen zekien artista paregabea. Baina zoritxarrez, ez duzue Sigfridoren irudietan nire itxurarik aurkituko. Argazki honek, zeru zabalean txori dantzari nindoalarik nire irudia ezin izan baitzuen inoiz eta inola ere ateratu. Nafarroako Luzaide eta Siberoko Barkose herrietan gaindi bileginen eta antxe egin ginituen gure jirak eta birak, maskarada eta pastoralak, ezagutzak eta trukaketak. Eta hainbat dantza ekarri genuen Portugaletera. Hango dantzari eta maisuekin ikasi genuen dantzaren espiritua zein zen. Bere arima non kokatu eta noreiraino iritsi ziteken. Oin eta hatz muturretaraino dantzari izatez. Egia esan denok elgarrekin ametxe derrik egin dugu eta burutu ere 50 urtez. Egia esan ametxe derrik egin eta burutu ez egin izan dugu 50 urtez. Egia esan.